Ana Dominguez naiz, Irungoa naiz, eta 7 urte daramatzat Bikaumteken. Ikerlari seniorra naiz eta digital media sailean egiten dut lan. Telekomunikazio ingenieritza ikasi nuen, banekien zientziak eta teknologia gustoko nituela, baina besterik ez. Azkenean, ingenieritzetatik telekomunikazioen arloa izan zen gehien erakarri ninduena. Karrera bukatuta gero, master bat egin nuen, telekomunikazioetan ere, eta bertan praktika batzuk izan genituen Bikaumteken. Ikasi genuena asko gustatu zitzaidan, eta lan giroa ere, eta beraz proiektua hemen egitea eskatu nuen. Masterra bukatuta gero, Bikaumteken lan egiten hasi nintzen, zehazki Mediascape proiektu europarran, eta bertan helburua zen hainbat pantaila erabiltzen dituzten multimedia esperientziak sortzea. Proiektua bukatuta gero, arlo horretan ikertzeko potentziala zegoela ikusi genuen, eta doktoretza egiteko aukera sortu zen. Doktoretza Bikaumteken eta Euskal Herriko Unibertsitate artean egin nuen. Esperientzia nahiko gogorra izan zen, baina asko ikasi nuen, eta behin bukatuta esan dezaket pena merezi izan zuela. Gailu eta pantaila asko erabiltzen dituzten esperientzietan, ikusentzunezko edukiak eta interfazak moldatu behar dira gailu guztietara. Hor erronka zegoela ikusi genuen eta horri aurre egiteko modelo bat sortzen ibili ginen. Garatu genuen modeloa sektore ezberdinetan aplikatu daiteke, adibidez industrian, medikuntzan edo hezkuntzan, entretenimenduaz gain. Eguneroko lanean gehien motibatzen dauena da egunero zer ikasi dezakezula, bai teknologia berriak aztertuz, bai garatutakoa mundu errealean aplikatuz. Batxilergoko ikasle zalantzatiei esango nieke egin nahi dutena egitera ausartu behar direla. Tronpatzen badira gero aldatzeko aukera izango dutela, eta akatsik handiena gustoko duten zerbait ez egitea izango zela. Beti entzuten da karrera teknologikoak oso zailak direla edo mutilentzat direla. Baina egia esan bizitzan beti zailtasunak egoten dira, beste karrera batzuk aukeratuta ere. Beraz, gogokin hartu behar dela esango nieke, eta ikusten duten edozein erronkari aurre egiteko gai izango direla, zalantzarik gabe. Mundua etengabe eraldatzen ari da, eta azken urte hauetan digitalizazio ikaragarria bizi izan dugu. Beraz, etorkizuna badago sektorean, seguru.